Sortzen elkartean, denbora luze daramagu lomceren kontrako ekimena garatzen eta bestelako hezkuntza eredu bat aldarrikatzen. Horregatik, egun hauetan mobilizatu diren guraso zein hezkuntza komunitateko kideei gure babes osoa adierazi nahi diogu. Egun hauetan agertu dira informazio ezberdinak eta 3. mailako proben inguruan pisua kentzen saiatu dira bai Jaurlaritzatik, bai Nafarroako gobernutik. Eta guk oso argi dugu proba sistema hau azkenean gure ikastetxeetako bizitza eta ikasleen etorkizuna gehien baldintzatuko duen neurria dela, ez? Horregatik, argi duguna da, proba hauek bilatzen duten helburua ez dela hezkuntza kalitatea hobetzea, baizik eta ikasleen homogenizazioa eta uniformizazioa, ikastetxeen arteko konpetentzia bat sustatzea eta ikastetxeen autonomia murriztea. Horregatik salatu nahi dugu bai Jaurlaritzak eta bai Nafarroko gobernuak izaten ari diren jarrera. Eskutuan eta informazio kontra jarria jartzen ari dira mahai gainean danak iditzeko, baina kontrakoa lortzen ari dira. Adierazi behar dugu, 3. mailako frogaren kontra egoteko arrazoi pilo bat izan ditzakegula, baina funtzean, azken finean, bai lomce eta bai Heziberriren errebalien sistemaren lehenengo pausoa dela. Eta, guzti honekin ere bukatzeko, deia zabaldu nahi dugu, larunbat hontan Durangon egingo den agerraldi masibora jendea hurbiltzeko.